al cuore di Simeon Saul Suechin José María Indacoetxea Arangoa men hasten da bere bizia eta irailaren 12an ospitaleko kapilan dobrelio para Susanen eskutik hartu zuen bataioa, ba, ospitaleko maternidadeko kapilan. Jose Maria izena jarriz. Bere gurasoak, Santos, Indakotxea, Ripa. Eta ama, Carmen, Arangoa. Biak, beruetan jaioak. Bere madrina, Juana, Arangoa, Astiz, Alikoa. Izendatzen du, Don Nicolás Urdain Rokoa. Eta beste aldetik, bada hogeita ere bestea, beste izkutsua. 1979ko abenduaren 15ean Berueteko elizan, Berueteko Aranot eta Lanprea Betar Maria Luisarekin ezkondu zan. Hau, Jose Maria Leman, ematzen du. Hemen hasten da ba, Jose Mariaren historia ederra, eta batei hori bitartez, Jesus izango, eta izango da, beraren argi, denon argi, eta salvazioa. Jesus munduko argia, Jesus biderezko egia, Jesus betiko bizia. Egin dezagun otoiz, Jainko Jauna, pekatarientzat errugia zera eta santuentzat zoriona. Jose Mari zure zerbitzariaren gorputzari lur ematera duazen honetan, emaiozu parte zure aukeratuekin zeruko zorionean. Bizitza ontako eriotz lokarrietatik askatuta, zure aurrera egertadin piztuera egunean, zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin, Jainko terrene bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. San Juan Apostoloaren epistolatik. Senide maiteok, begira zenbaterainoko maitasuna agertu digun aitak. Jangoikoaren seme izena daramagu baita izana ere. Ona zergatik munduak ez gaituen ezagutzen, Jainkoa ere ezagutu ez zueleko. Senide maiteok, orain Jangoikoaren seme gara. Gero izango gerana, orain dik ezagen. Badakigu jauna, agertzen denean, haren antzeko izango gerala. Den bezalkoa ikusiko baitugu. Jauna, esana. Cristo Cristo, aleluya.
în Evanghelie, așa în Mateorelli Buruti. Aldi hartan, jende taldea ikusirik, mendira igo zen Jesus, eta eseri zenean, bere ikasleak inguratu zitzaizkion, eta berak onela erakusten zien. Zorionekoak, gogoz behartxu direnak, bere naduteta zeruetako erreinua. Zorionekoak, otzanak, berak izango dirata lurraren jabe. Zorionekoak, negar egiten dutenak, postuak izango baitira. Zorionekoak, zuzentasunaren gose eta egarri direnak, aseak izango baitira. Zorionekoak, errukitsuak, hauek iritsiko duteta errukia. Zorionekoak, bihotzez garbi direnak, hauek ikusiko duteta jangoikoa. Zorionekoak, pakegileak, jangoikoaren seme esango baitzaie. Zorionekoak, zuzenagatik erasotuak, hauena data zeruetako erreinua. Zorionekoak zuek, nigatik birauka eta erasoka erabiltzen zaituztenean, eta gezurretan asmaalak zuetzat esaten dituztenean, postu zaitezte eta alaitu, haundia izango data zuen saria zeruetan. Jaunak esana. Jesusen irakaspenek badute esan genezake halako ikuspegi bikoitz bat bezala. Alde batetik, Jesusek gure bizitzarako aholku eta irakaspen oso baliosuak ematen dizkigu. Jesusek erakutsi nahi digu edo lagundu nahi digu mundu hontan hobeki bizitzen. Bai pertsonalki, baita sozialki ere, baita gizartean ere. Horregatik, Jesusek nola baitere esan genezake bere arau printzipalena bezala elkar maitatzearena seinalatu digu. Nahi du elkar maita dezagula, berak maitatu izan gaituen bezala. Jesusek nahi du elkarri laguntzen saia gaitezela. Jesusek nahi du batzuk besteengandik gertu egoten saia gaitezela. Ez gaitezela bihotz gogorrak izan, ez gaitezela zorrotzak izan besteekin, baizik eta ulerkorrak, konprensiboak, gertukoak, bere esan genezake ezaugarri printzipalenetako bat konpasioa ikusten dugu dela evangeliotan. Norbait sufritzen ikusten zuelarik, Jesusen bihotzak ere sufritu egiten zunarekin. Etzen hotz, etzen gogor gelditzen sufrimenduaren ondoan, baizik eta saiatzen zen, laguntzen, gertu egoten, bere bihotzak ere sentitzen baizuen, bere ingurukoek sentitzen zutena. Eta nahi du Jesusek gu ere saia gaitezela olakoak izaten. Eta bide horrek, eta gaur entzun dugun evangelio hontan erakusten digunak, laguntzen digu mundu hontan aldan einean, aldan neurrian, zoriontsuago bizitzen eta ingurukoei ere hori transmititzen. Esan genezake, Jesusek gaurko evangelio hontan esan digu, saia gaitezela gogoz behartxu izaten, saia gaitezela otzanak izaten, zuzentasunaren justiziaren gose eta egarri izaten, errukitsuak, bihotz garbiak eta bakegileak izaten. Eta hori batez ere, esan genezake guretzako mesedegarria da. Baino, esan dedan bezala, bere irakaspenetan ez dago ikuspegi hori bakarra mundu ontakoa. Bere hitzek ere badute beti ereko tasun hazi bat bezala. Jesusek hitz egiten digu mundu hontaz, baino baita ere heriotzaren ondoren dagoen munduaz. Horregatik, bere
seinalatzen digun zoriontasun hori ez da bakarra mundu hontan pentsatuta baita bestean ere. Gaur Jose Mari hemen bere herrian despeditzen ari geran honetan gogoan hartzen ditugu Jesusen hitz horiek. Berak erakutsi digu jangoikoa errukitsua dela. Berak erakutsi digu maite gaituela. Hartzai on batek bezala. Saritu nahi gaituela, zoriontasuna eman nahi digula, atxedena, eta hoxe da eskatzen dioguna Jose Marirentzako. Bere bizitzan egindako lan guztien atxedena, eman dezaiola zoriontasuna, eta gure sinistuz gure hildakoekiko harremana ez dela erabat bukatzen heriotzarekin, egia da aldatzen dela, egia da ez dela guk nahi gendukena bezalakoa, baino ez da erabat suntsitzen, ez da erabat desagertzen, baizik eta beste modu batera ere gure hildakoak gurekin ditugu eta gure fedeak erakusten digu goitik ere lagundu dezaiguketela. Eskatzen diogu bada gure hartzaionari, gure jangoiko errukitsuari, Jose Mari gure senidea goiko zeruan har dezala eta berak handik gure alde egin dezala. Eska dezagun zilaren alde, Kristo bitarteko hartuz, gure otoitzak asko dezake, haren arekin erkartuz. Amen.
Zea jauna, aita guztiz, santu, jango ikual guzti du, beti ere horri, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bera guztien alde hilda, gu guztiok betirako hilez gaitezen. Gehiago oraindik, bere bizia eman du, gu guztiok betiko zuretzat bizi gaitezen. Horregatik, aingiru taldeekin batean, moresten zaitugu, pozez beterik kantatzen degula. Kanta dezagun zure diskri izan diren santuekin, haikin batean horrez zaitzagun,
Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita zangoiko aluntzir hori, Espiritu Santuarekin batean, pose eta aitza guztia, izalditan izaldin guztietan. Batzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Amen.
Familiaren izenean, eta baita parrokiaren izenean eskerrik asko gaur honi etorri zelaten guztioi. Familiari, une samin hauetan, zuen gertutasuna, zuen maitasuna agertzera. Jose Mari gure senideari azken agurra egitera, eta jangoikoari bere harimaren alde erreguntzera. Eta guai bukatu horretik azken erresponsoa arrezatuko dugu. Beti Jose Mari gure anaiari, harri eta pakeren zure etxea. Beroren alde ospatu bai dugu Pasko sakramentua Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Edika zaitzatela jainko guziadunak, aitak eta semeak eta espiritu santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerrak.